Gaurkoan 2018ko ekainaren 12an Karrikiriko lagunak ditugu gurekin. Aurpegi berriak gainera, eman diezaiegun ongi etorria. Arratsaldeon bioi. Arratsaldeon. Zer modu zaudete? Ongi. Gainera, beti bezala gelditu gabe Karrikirin, ez? Karrikirin eta orain itzen hotxak izan dituzue, orain txe bertan, bueno, pasaren astean bukatu zen, ez? Bai, hori da. Bai. Bueno, igande honekin genuen hirugarren eta azken saioa. Hasi ginen apirilean, bigarren igandeekin, apirilea maiatza eta ekaina egin ditugu, eta gero orain uda partean lasaia gonen gara, eta berriz ere udazkenen itzuliko gara. Arrakaste izan duelako? Bai, egia esan hori proiektu berria izan daetan, eko ez dakit dudekin edo geunden, baina egia esan publikoaren aldetik eta, bueno, eta gure aldetik ere pozik atera gara proiektutik. Bai. Ze ongi, ze gainera hori postasunarekin prestatzen delako eta hori da, gogoekin. Bai, eta gainera hori, hiru gazte egunden hori montatzen eta pixkat ezakit beldurrez edo, baina gira esan oso pozik atera gara bai. Eta orain ekainean San Ferminetan pentsatzen, ez? Bai, hori da. Bai, aurten atera ditugu kamiseta berriak San Fermin 78ko urteurrena egiten delako. Eta, bueno, baitugu zerbait berri. Bai, hori da, 40 urte betetzen dira Germanez utela eta hori kamiseta berriak salgai daude dendan. Orduan, aurten badago berezitasun hori zuei dagokienez daukazue berria da urte urrena dela eta. Bai, hori da, atera ditugu kamisetak eta zapiak baita ere. Eta hori orduan dendan? Bai. Bueno, ere zapi more batzuk ateratzen dituzten pasaien urtean, ez? Bai, aurten ere kuadradun moreak egongo dira, eta jende guztietako kamisetak, galtza, gerrikoak, baitare. Moreak feministak direlako, eta gainera aurten oso urte feminista izan da. Bai, eta arrakasta izan dute, zapi horiek nik uste. Eta hori dendan, eta gero ere, gitarau berezia izango galda San Ferminak ailegatzen direnean? Bai, izango dugu ordutegi berezia, ireiko dugu egunero 11etatik ordu bitara, eta 6an 10etatik ordu bitara, bai. Eta gero betiko atun jana ere edo? Ez, aurten ez dugu egingo. Aurten ez, baina urrengo urtean indar berrituak. Bai. Bai, azkenean lan asko egiten duzue, aurten deskantzatzeko momentua, ez? Ailegatu da. Bai, beste gozatu dira medio, bai. Ba, aurten erabaki da ez egitea, baina torren urtean, nik uste itzuliko dela. Bai. Gainera ere, Euskaraldian sartuta zaudete. Bai, bueno, hori duela bizpairu hilabete, martxo bukaren apirila hasieran, hasi ginen elkartzen, Iruña mailan badugu horrelako ez dakit 15 laguneko edo batzorde bat eta bueno, hortik aurrera ibili gara pues han hemenka aurkezpenak egiten, bai, hasiera batean izan genuela ideia igual auzoka edo azpi batzorde batzuk sortzarena, baina ikusi genuen igual auzo batzutara heltzea nahiko zaila zela eta erakin genuen pues auzoka baino pues aurkezpenak egitea, bai, guraso elkartetan, peñetan, dantza taldei ere aurkeztea eta bueno, hori 15 egunean behin edo elkartzen gara batzordea eta gero ni Iruñeko ordezkari gisa joaten naiz Euskal Herri mailako bileretara. Ezagutzen ez dutenentzat Euskaraldia zer da? Bai, ba Euskaraldia da proposamen bat hizkuntza ohiturekin apurtzeko edo pixkat aldatzeko ohitura horiek. Aurten 2018an azararen 23tik abenduaren 3ra izanen dena eta 11 egun hoietan ba saiatuko gara ez dakit, konpromezu bat hartzen gure hizkuntza ohiturekin, euskararekin ditugun ohiturekin bukatzeko. Bi modutara hartu daiteke parte, edo ahobizi bezala, ahobizi figurak hartzen du konpromezua euskaraz egiteko euskaraz dakien ororekin, eta baita ez ezagunekin lehenengo hitza euskaraz egiteko. Eta ahobizi moduan ez baldin bada, belarri prest bezala ere hartu daiteke parte. Belarri prest baten rolak dio egidazu niri euskaraz eta nik erantzunen dizut pues, aldudan edo nahi dudan bezala, bai euskaraz edo frantsesez edo gazteleraz. Eta, bueno, 16 urtetik gorakoen dako ekimen bat da. Eta, bueno, bai egia da, naiz eta azaroan hasiko den, hemendik eta azara bitarte ba, prestakuntzan tailerrak egonen direla, larun bat honetan, 16an Burlatako kulturetxean formakuntza bat egonen da, eta hori ere irekia da, nahi duen arendako.
eta hori mendik eta azara bitarte prestakuntza ez gain, pues, ekimenak ere eginen dira, gehiago zabaltzeko ekimena, eta bueno, ez dut aurrerakotuko, baina sorpresak ere egonen dira. Eta jendea apuntatu behar da aldez aurretik? Ba, apirilaren bukaera bitarte egon zen herrien izen ematea, orain jaitsia dago, baina bueno, ez dut uste orain beste herri batek izen eman nahi baldin badu, ez ezko eman zaionik. Behin herriak izen emana duela, bertako herritar, gutxienez euskaraz ulertzen duten herritar guziek, eman zakete izena. Eta norbanakoen izen emate hori hasiko da irailaren 20an, oker ez banago, edo hor, 20aren bueltan. Eta gero ja, bueno, izanen daia euskaraldia. Eta izen emateko baldintzen artean, aipatu duzu 16 urtetik gora... Bai, bueno, erabaki hartu zen ekimen hau helduei bideratua izatea. Ze beti askotan uzten da erantzukizuna pixkat gazteengan edo aurrengan, egiz euskaraz, egiz euskaraz, baina gero oso normala da edo maiz ikusten dira igual guraso euskaldunak aurren bila joan eta haien artean erdaraz egiten. Orduan pixkat bai bideratu dela helduengana. Bai egonen direla gero unitate didaktibako batzuk ere aurrendako, ze azken finean aurrengandik gurasoengana ere informazio asko heltzen da, baina printzipioz helduendako ekimena da. Eta euskara jakin behar da. Ulertu gutxienez bai. Ulertu gutxienez bai. Lehen aipatutako produktuei dendari dagokionez, nori zuzendutako produktuak dira? Jende guztientzako produktuak dira bai. Horretatik helduentzen, bai. Publikoari buruz hizketan ari garenez. Bai. Bai, gainera hori, bai literaturan eta bai arroparen, bai. Osea, bi kasutan bai dago aurrendako literatura eta helduendako, bai. Bueno, eta gaztendako ere bai, eta arroparekin eta berdin. Eta ere. Bai, egon ez den norbaitentzat ze karrikirin hori saltzen da pixka bat denetarik, ez? Bai, liburuak, bai arropa, bai belarritakoa, bai diskak ere badago. Diskak ere, bai. Eta gero dendaz gain hori aipatutako egiten diren ekitaldiak, ez? Hori da, hori da. Kontzertuak, liburu aurkezpenak. Hori da. Maiatzaldia bezalako proiektuak edo. Eta bueno, dena euskaraz da, klaro. Eta gero hori euskaraldia proiektuan adibidez ere parte hartzen duzue. Hori da. Topaguneak egindako proposamen bat da eta karrikirik hartu du pixkat erantzukizuna edo ardura, ba hortik dinamizatzeko, ez? Osea, pertsona bat kontratatu edo lanerako hartu eta hortik dinamizatzeko bai. Eta zenolako erantzuna jasotzen ari duzu jendearen artean, ekimen hori honi euskaraldiari dagokionez? Hombre, ba, hasiera batean, ni hasi nintzenean gutxienez, ni neu ere galdua nintzen, ze ba, zegoen jendea ez dakit erkidegoan eta nahiko aurreratua bat zeudenak, baina bueno, gutxinaka ez dakit aurkezpenak egiten joan gara, eta baina bari dela ba, ez dakit abendutik edo urtarriletik ona jendea gutxienez ikusi duela kartelen bat, edo entzun duela zeozer, edo irakurri duela zeozer. Eta, bueno, gutxinaka, ze, bueno, egia da horrendik urte erdi bat kasi falta dela, baina badoa edatzen nik uste. Ba, ekimen berria delako. Hori da, nik uste lehenengo urte hau izanen dela igual zailena, ze heldu behar da jende gainaren gana, baina luzera begirako proiektu bat denez, ja hurrengo urtean gutxienez lan hau egina izanen dugu. Antzeko esperientziaren bat egon da, ez, iparra bai, den. Bai, BAM esperientzia egon zen, bai honan gelu miarritze, bueno, iru itzoien lehenengo itzak hartuta, lehenengo izki hartuta egiten den BAM, hori sortu zuten abenduan okrez banago, eta, bueno, hortik prestakuntza saioak egiteko hango eredua hartuko dugu, bueno, haiek egin zutena izan zen, voluntarioki pertsona batzuk prestatu edo diskurtsoa ongi menperatu, eta haiek izan ziren, gainerako herritarrak prestatu zituztenak edo eman zietenak bai, formakuntza hori. Hori alde batetik eta gero ere egia da, haiek baino lehenago nik uste Donostiako Egia auzoan ere antzeko zezer egin zutela, Lasarten ere bai, Arrigorria, bueno, baude zenbait herria gauzatu dutenak egitasmoa. Eta egin batean nik uste hango anitzandako arrakastagatik zabaldu dela Euskal Herri osora. Gainera, esperientzia horiek zabaldu egin dute ere karrikirin, ez? Hitzaldiak eman dituzte. Bai, Makin Baso izan genuen BAM esperientziako parte hartzaile eta prestatzaile bat, pixkatango dena esplikatuz, ba esanez, hori, egia da guretzako Nafarroa Garaian Euskara nola dugun ikusita, igual antzekoago
egoera dutela Ipar Euskal Herrian, erkidegoan baino, orduan etorri zen eta pixkat bai animatu gintuela ikusita jo, horrelako gainera haiek horrezaten dute, esperientzia Ipar Euskal Herriko hiri gune zailenean, ez? Pues, igual Euskara horren beste erabiltzen ez den lekuetan. Orduan etorri zenen pixkat azaltzera nola bai izan zuen arrakasta edo haiek uste baino hobe joan zela, ba, guberi animatu gintuen pixkat ikusita jo. Olako leku batean lortu baldin badute, zergatik hemen ez, ez? Eta hori, emaitza onak izan zirelako. Bai, espero, baino hobeak. Azkenean ez dakit, bueno, espero zuten zenbakitik gora izan zen parte hartze kopurua, bai. Lortu egin zena izan zen hori, euskara sustatzea, ez? Gero eta izlari gehiago, eta, bueno. Bai. Eta hori, espero zuten, ba, orain ez ez hartzen zenbakiak ematen, baina ustut, kasi 900 pertsonak bai hartu zutela parte. Eta hori haiek jarretako helburutik nahiko, bueno, gorago zegoela. Euskaraldia Euskal Herri maila osoan antolatuko den ekintza da. Bai. Bueno, izen emana duten herri guztiek parte hartuko dute. Eta hori, askotan ematen du igual herri batek parte hartu alizateko, ez dakit, udaletxeak edo mamar duela izena, baina bueno, ez da horrela baldin badago ez zein herritan euskara elkarte bat edo parte hartu nahi duen edo bultzatu egitasmoa bultzatu nahi duen, bere herria bultzatu nahi duen talde bat haiek eman zakete izena lasai aski. Ez da euskara teknikari bat izan behar izen emateko. Hortaz gogoa duen oro da ongi etorria egitasmora. Zuek parte hartuko duzu hor. Bai, noski. Bai. Ta gogoekin. Bai. Ja. Noraino zabaltzen dugun. Gainera hori ere prestakuntzak gogoekin antolatu egiten duzue eta... Bai, aurrekoa, bueno, ni maiatzaren 12koan izan nintzen, Katakraken, hori izan zen Nafarra Garaiko batzorde guztien dako prestakuntza bat, edo formazio bat Euskaraldiaren, bueno, oinarriak pixkata zeltzen zituena, eta egia esan jo, pues, izan ziren bai egon zela hitzaldi bat, baina gero aukeratzen genuen gainerako batzordekin hitz egiteko eta ikusteko bakoitza ze puntutan zegoen, eta ideia konpartitzeko ere. Eta egia da nahiko aberasgarriak direla holako mintegiak ikusteko ezagik talde batean blokeatuta baldin bazaudete, pues gainerakoetatik ideiak hartzeko eta. Eta lehen aipatutako hitzaldiei dagokien, bai dagokienez, jende asko gerturatu zen ikustera zertaz doan gaia edo Euskaraldiaren bai. Ba, bueno, depende, no? Leku batzutan ez horren beste, ez dakit, pues, adibidez, unibertsitatean egon nintzen publikoan, eta, bueno, egia da, pues, azterketa gara, jaketa hori guzia, eta azkenean mila gozatzen dagoela jendea, pues, maiatzak gaina gainera ez dira oso data honak, baina beste leku batzutan egia esan, bai, guraso elkartan adibidez, arrakasta izan du, gurasoek oso ongi hartu dute, peinetan ikuste ere bai, eta bueno, gero ere ari gara, esan dizkizuetan 15 aldia meina egite ditugun bilera hauetan, irekiak ari dira izaten, eta datorren aste azkenean, ekainaren 20an 5 herritan zaldiko maldikon dugu urrengoa. Orduan nahi duenaren dako ere irekia. Gero, dendari dagokionez, hori, ordutegia ere hartu behar da kontutan, aldatu egingo dela Sanferminetan. Bai. Eta ez dakit, aipagarriagoa den zerbait, agenda kontsultatu dezakegu webgunean. Hori da, karrikiri.eu zen, agertzen da agenda, bueno, karrikirirena, eta biltzen ditu ere irunean dauden. Bai, eta erosin nahi baldin baduzu zerbait online dendatik baita ere posible da. Hori da. Gainera Euskaraldia ere prestatzeko, euskaraz egiten ohitura hartzeko ere, ba, liburuak oso baliabide onak dira, ez? Bai. Diskak ere, bai. Diskak ere, bai. Eta, bueno, aztu zait, baina Euskaraldiaren edozein informazio ere konsultatzeko euskaraldia.eu zen, bueno, hor dago dena. Bai. Ba, mil esker bioi etortzeagatik. Zuei. Eta ikusiko gara. Bale. Gero arte. Gero arte.